Israel eta Palestinaren arteko gatazka ez da berria, aspaldikoa da, baina noraino egin beharko genuke atzera gatazka honen jatorria aurkitzeko? Bueno, berez, 20. mende osoa hartuko luke gehien bat, ez? Azken finean, nik uste dut oso importantea dela jendeak ulertzeko ze diferentzia handia dagoen judutarra, sionista eta semiten artean, ez? Ze askotan nahaztu egiten gara, ez? Judutarrak izatez ez dira ez nazio bat, ez herri bat, dira erlijio bat. Katolikoak bezala, edo kristauak bezala, edo musulmanak bezala. Sionistak dira erlijio hori erabiliz, diskurtso politiko bat garatzen dutenak eta planteatzen dutenak liburu mitikoen arabera, Zion edo Palestina dela haien lur eremu historikoa, ez? Jangoikoak haiei mesianikoki prometitutako lur bat dela, lur eremu bat dela. Horgaitiko 20. mendearen hasieran hasi ziren gehien bat kolonizatzen Palestina. Palestina orduan batez ere lehenengo gerra mundialaren ostean Britanikoengatik zegoen okupatuta eta hasi ziren kolonoak joaten, sionistak joaten. Baina gogoratu behar dugu ere beste datu importante bat. Zenbat judutar daude munduan. Dira 15 milioi besterik ez. Ciudad de Mexikoko biztanleria baino gitxiago. Eta horietatik Israelen bakarrik bizi dira 8 milioi. Beraz, judutar guztiak ez dira sionistak, ez daude Sionen alde eta Israelen alde, eta sionistak dira gehien bat Israelen ari direnak palestinarrak bota nahian eta eretz Israel edo egitura handi bat eraikitzen, ez? Izango litzateke Eufrates ibaitik, Iraketik Niloraino, ez? Horitxe da ikusten ari gara, ez da, Gabriel? Azken finean, Teodor Herzlek planteate zuenean Zion edo Estatu Palestinarra non eraiki, hor planteatzen zuen hori eraikitzea apurka-apurka, eta horko inguru guzti hori kontolatuz izatea mendebaldeko eta orduan estatu batuak ez zirenen garrantzitsuak, baina mendebaldeko edo Britainia handiko baluartea edo nolabaiteko lubakia, ez? Asiako potentzien kontra, ez? Gaur egun ikusten badugu enbeste demora ostean ulertzen dar ere nortzu dauden Asiako inguru horretan, Txina, Errusia, Iran eta ez? Orduan nortiko asuntoa. Bueno, mapak ikusten hasi garenez ikus ezagun beste bat, Gaza ikusiko dugu orain, Gaza oso eremu txikia da, eta mapa baten bidez ulertuko dugu gutxi gora bera dimentsioa, ez da? Bai, itzaldietan askotan jendeak, susto handi hartzen dauz, Gaza hitz egiten dugunan ematen du dala kriston eremua, baina da debatik Donostira. Debatik Donostira eta aldeetan 12 kilometro edo 6 kilometro ditu alde bakoitzean. Eta hor 2.300.000 pertsona bizi dira. Zenbat pertsona? 2.300.000, hor eremu horretan. Orduan, ulertu behar duguna da, dala munduko densidade gehien daukan ingurua, eta danak daude konzentrazio zelai batean, azken finean hortik ezin da atera baimenik gabe, bi irtera daude, bat Egiptorantz eta beste bat Israelerantz, eta hor egon dira, hainbeste azkenengo markadan batez ere, erabat isolatuta, arazo handiekin, ura kutsatuta dago, arazo handiak dituzte, eta, orain ja genozidioa etorri da, klaro, azkenengo hilabete hauetan. Eta badirudi ikusten ditugun irudien arabera, orain gatazka Gazan dagoela kokatua, baina Israelen helburua Gazatik haratago lurralde gehiago hartzea da, ezta? Bai, Israeleko historian etengabe buruzagi politiko guztiek denak planteatu dute beti helburua dela eretz Israel. Eta horretarako apurka-apurka joan dira, batzutan negoziazioen bitartez bi estatuen inguruko sasoi hori eman zanean, nolabait munduan agertzen zen Israelen jarrera positibo bat, palestinarrei estatu bat emotekoa, baina gero ez dute inoiz bete, ez? Ez dituzte bete, ez nazio batuen erakundeko erresoluziorik bat ere ez, ez dute inoiz ere onartu inongo kritikarik, ez ez, jarraitu dute batez ere Zisjordanean, kolonizazioarekin, joaten dira etxeetara, etxeak utxitu, jendea bota, Nakban egin zuten, 48an 700.000 palestinar bota zituzten, orain horren beste egiteko asmoa daukate ez. Zu baldin bazara Europako edo Ameriketako pertsona bat, gainera ez ara judutarreri izan behar, ze badaude kasuak, ara hurbiltzen bazara eta esaten baldin baduzu, jatorri zure Birramona judutarra zela, automatikoki naziotasuna ematen dizute, eta automatikoki ere etxe baten aukera, ez? Orduan, palestinarrak dagoz, gero eta itoago, beraien nekazariei olibondo historikoak ere, apurtzen dizkiete, ur putzuak ere itxutu, izugarria da, ez, gertatzen ari dena. Baina, horren berri ez dugu izaten normalean komunikabidetan, eta orain estanda egin duenek, urriaren 7ko gertakariengatik, ez? Baina ezin dugu ahaztu hau etengabeko asunto bat dela, datorrela 48tik aurrera, lehenagotik, 20. hamarkadan ere pasadan mendean, eta batez ere importantena, ez dute inoiz, inongo arazorik izan politika hauek garatzeko, ez? Israeli hainbeste alditan esan zaio, ezin dela egon Siria okupatzen, Golanen,
ezin dituela egiten dituen, hainbeste goza egin, ez? Apartheid politiko hori Palestinarren kontra, ez? Ezin duela egin, baina. Eta hala ere, ze orain ere, ez da, Nazio Batuen erakundearen bitartez, berehalako suetena eskatzen diote gehienek, eta ez du egiten, eta hala ere, badirudi, ez dutela zigortzen, ez da? Zergatik gertatzen da hau? Baluartea delako. Theodor Herzlek esaten zuen bezala, Israel izango da mendebaldeko baluartea. Momentu honetan geopolitikoki mundu aldatzen ari da. BRICS sortu zirenean, zirela Brasil, Rusia, India, Txina eta Sudafrika. BRICS horiek dira gaur egun 5+9. Eta hor daude Iran, Pakistan, Saudi Arabia, hau da, munduko populazio gehiena beste parametro batzuetan mugitzen ari da, komerzialki, beste arloa askotan, ez? Horregaitik mendebaldea isolatuta geratzen ari da, ez? Ukrainiako gerratik aurrera isolatuta geratzen ari da. Eta Israelen papera, esango genuke hori dela, ez? Pizka bat hor, nolabait, batez ere oso importantea delako inguru hori, ezin dugu ahaztu ere, geoestrategikoki Gazatik nahi dutela egin kanal bat, Suedeko kanala bezalakoa, Gazatik egin, Ben Gurion kanala nahi dute eraiki, horretarako Gaza utzitu behar dute. Baita ere, korredore horretatik ateratzea, Emiratos Arabes eta inguru horietatik datozen gaseodukto bat edo lako proiektu batzuk daude. Eta baita ere, Gazako eremua oso interesgarria dela, ze hondartza luze bat da, 41 kilometroko hondartza bat. Horregaitik ja, inkluso immobiliariak eta Tel Aviven hasi dira saltzen proiektuak, nola eraiko dituzten txaletak, eta ja gaur egun zuntzitu dituzten. Bai, argazki montajeak egin dituzten, argazkiekin, nola geratuko ziren unifamiliarrak edo, justo hondartza eremu horietan, ez, pasada bat. Haiek oso argi daukate Gaza beraiena izango dela, eta nik uste dut, nahi dutela muturrera eraman egoera, eta, esaten dute, hain interes handia baldin badago munduan, Palestinarren inguruan, eraman ditzatela bakoitzak, Palestinar bat etxera, ez? Aipatzen duten bezala, ez? Baina uste dut oso importantea dela gauza bat. Gerra ere ez doa uste zuten bezala. 3 hilabete hauetan militarki ez dute hain garapena handia izan. Zuntzipen handia dago, hiltzen dira 34.000 pertsona hil dira, baina daude 7.000 bat desagertu. 175 eguneko hiltzen dira. Bigarren Mundu Gerran nazien zelaietan 110 ume hil ziren 6 urtetan, edo 5 urtetan. Hemen 3 hilabetetan. Datuak dira izugarriak. Baina militarki ez dute lortu hain eremu txikian kontrol militar osoa izatea. Eta, badirudi indar armatuen artean ere badagoela nolabaiteko egoneza, ez? Soldaduak ere konturatu dira, ez zela paseo bat, ez? Oso erreza da emakumeak eta umeak zigortzea kontroletan, checkpointetan Palestinan, baina hau beste liga bada, ez? Beste pantalla da.